Eskerrik asko konkizeko lagunak, lekuko aldaketa orain. Eta Fadurako lanbide heziketako ikasleak, lekuko eskutan orain. Haupa Fadurako lanbide heziketako ikasle eta irakasleak. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Fadura nere. Fadura nere. Fadura nere. Euskaraz. Egunon, getxo egunon algorta. Heldu da korrika, gure kaletara. Eta hemen jende zabatuko da, ikaragarrizkoa. Laster bigarren furgoneta bat ere sartuko dugu. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Lanbide heziketako, Fadurako lanbide heziketako ikasleak, lanbide heziketan formatzen dira etorkizuneko langileak, eta zein garrantzitsua den langileak euskaraz formatzea, gero eguneroko lanean euskaraz bizi gaitezen. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Eta orain koroa biluzik elkarteak hartu du lekukoa. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Getxo nere. Getxo nere. Getxo nere. Agoaz pixkanaka. Aurrerantza. Eta eskerrak eman behar dizkizueko pankartari eusten kilometroz kilometroari zaretenei ere, badira kilometro batzuk, hor zabiltzatenak, arazi ez egin ondi zatozen, plentzitik igual, eta pankartari eusten. Txalo bera bat eurei, jipi txapa, jipi txapa, jipi txapa, jipi txapa, jipi txapa, jipi txapa. Lekuko aldaketa daukagu orain. Eta itsasargia dantza taldeak hartu du. Oraingo honetan lekukoa, itsasargiako lagunak urtez urte, hainbeste urtetan, Getxon eta inguruetan, dantzari, tradizioari eta folkloreari eusten. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Itsasargiako bezalako taldeek eta elkarteek bizirik eutxi diote euskerari, bizirik mantendu dute euskera, euskararen arnazguneak dira. Gora itsasargia! Eta hemen
Getxoko gasolindegiko langileak, Getxo gasoko lagunak, urtez urte korrika babesten, euskararen alde lanean, eta gasolindegira doan orori euskeraz bizitzeko aukera emanez. Eskerrik asko benetan. Txipi txapa, txipi txapa. Txipi txapa, txipi txapa. Getxo nere. Getxo nere. Getxo nere. Bagoaz, pizkanaka, pizkanaka, Getxo gasoko lagunekin. Aupa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Eta orain, Bizkerreko futbolariek hartu dute lekukoa. Aupa Bizkerre! Futbolean ere! Futbolean ere! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Bueno, agiri da sasaian doben kirolaria direla Bizkerreko futbolari hauek ederra erritmoa sartu diozuena korrikari. Ia pankartakoek eusten dioten. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Getxok eta Bizkaiak ez luke ulertuko emakumezkoen futbola Bizkerrek egin duen lanik gabe. Eskerrik asko Bizkerre. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Agoaz aurrera, Getxo barrena. Getxoko EH Bildu hartu du orain lekukoa. Eta hor dara bate, lekukoa goian. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Getxo nere, euskara gara. Getxo nere, euskara gara. Getxo nere, euskara gara. Eta bide bazterrean, Geroa ikastolako lagunak. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Aupa EH Bilduko lagunak hemen. Lekukoari eusten. Euskarari eusten. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Eskerrik asko Getxoko EH Bildu. Lekukoa pasatzeko denorea iritsi zaie. Eta lantegi batuakeko lagunek hartu dute. Aupa! Gora lekuko hori! Lanean ere euskaraz, lanean ere euskaraz, lanean ere euskaraz.
Hemen lantegi batuaketik pasatzen ari gara orentxe. Lantegi batuak Euskara planarekin, Euskara biziberritzeko lanean ari diren lagunak. Euskara askotarikoa da, eta ezer bada, biltzailea da, inklusiboa da. Denona da euskara, eta denok dugu euskara biziberritzeko ardura. Ia lekuko hori, errepidearen erditik eramango dugu, Haupa lantegi batuakeko lagunak, jipi txapa, jipi txapa, jipi txapa, jipi txapa, jipi txapa, jipi txapa, hori sasoia. Oso ondo goaz, primeran goaz, furgonetaren atzetik, errepidearen erditik, lekukoa, herririk egin daramagu eta getxora iritsi da. Hemen dauzkagu geroa ikastolako lagunak zain, eta lantegi batuakeko lagunek pasadiote lekukoa. Astiro, dago pisari. Hemetik, erditik. Laguna! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Geroa nere! Geroa nere! Getxo nere! Euskaraz! Getxo nere! Euskaraz, getxo nere, getxo nere. Hemen txegeroa ikastolako lagunak. Horrein andramarikoak. Barkatu, andramarikoak ere, elkarren ondoan zaudete da. Andramari eskolako lagunek. Ezedez lekukoa erditik eramango dugu, erditik, errepidearen erditik, astiro. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Eta orain Aizerrotakoak, ezta? Aizerrota institutoko laguna. Mezuren batak hartu behor. Ia, altxa gora ondo ikus dezagun. Eskerrik asko Aizerrota. Eta Algortako gazte mugimenduko lagunek hartu dute orain lekukoa. Algortako gazte txosna, Ernai, Aztiak eta Ikama. Algortako gazte mugimendua eratzen duten taldeak orain lekukoa eramaten. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Algortan ere euskaraz! Algortan ere euskaraz! Algortan ere! Algortan ere!
Eta orain, Algortako gazte mugimendukoek lekukoa daukatela gogoratu dezagun, gaurkoan Algortako gaztetxosnak egitaraua prestatu duela. Arratsalde ezin hobea pasatu alizateko, 7:00 karro potea izango dugu, Txikiotaegitik Azebarrira, eta gero Azebarrin gau giro ederra Gozua taldearekin. Haupa Algortako gaztetxosna eta gazte mugimendua! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Orain Zirribarrako lagune gartu dute lekukoa, ezta? Zirribarrako lagune darama zuen lekukoa, zuena arte paier bada, ezta? Okeres baina hor? Ege garrantzitsua den horrelako taldea, horrelako elkarteak, aizialdean eta azpialdean euskeraz bizioan izateko aukerak ematen dizkiguten taldeak. Haupa Egorta, haupa Getxo, ari gara erdigunera iristen, eta ikaragarrizko jentzeka dator, ikaragarrizko jentzeka. Orain aldapan berago gazela furgonetatik dugun irudia, itzela da, jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Eta Zirribarrako lagune Getxoko udalari pasadioten lekukoa, eta lekukoa eramaten Amaia alkate anterea eta Gorka Zinegotia. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Getxo nere! Getxo nere! Getxo nere! Getxo euskara gara! Getxo euskara gara! Getxo euskara gara! Getxo! Getxo! Zuzeneko emisioa duela korrikako furgonetak eta etengabe ikusgai dugula korrikan gertatzen ari dena. Beraz, ahaztu kamarak, ahaztu moila, gozatu momentua, gozatu kilometroa, eta gero etxera iristean korrika.eus webgunean izango dituzue zuen argazkiak, zuen irudiak, eta ikusi beharreko guztia. Eta orain Getxoko udal langileek hartu dute lekukoa. Badakizue zuek inor baino gehiago zein garrantzitsua den udalean, administrazioan, euskeraz hartatuko gaituzten langileak eta euskeraz bizitzeko aukera herritarroi emango diguten pertsonak izatea. Eskerrik asko zuen ahaleginarengatik, zuen gogoarengatik. Gora Getxoko udalangile euskaldunak! Ez digu inor eragotziko gure udaletan, gure administrazioan euskeraz bizi ahal izateko eskubidea. Argi eduki bezala, argi eduki behar duen
Txipi-txapa, txipi-txapa. Txipi-txapa, txipi-txapa. Txipi-txapa, txipi-txapa. Hemen gaude, Euskararen alde. Hemen gaude. Hemen gaude. Algortan ere, Euskaraz. Algortan ere, Euskaraz. Algortan ere, Euskaraz. Herriaren erdigunera iristen ari gara eta garrantzitsua da mesedez pankartaren atzetik joatea. Istripurik egon dezanik. Eta orain udal euskaltegiko lagunek hartu dute lekukoa. Ikasle, zein irakasle. Eskerrik asko. Euskaltegi guztietan, Euskal Herriko euskaltegi guztietan egiten den lana ezinbestekoa da. Eskerrik asko euskara ikasteko autua egin duzuen guztioi. Mila esker eraberean pankartari eusten ari zareten. Gizon eta emakume guztiei, hainbeste kilometrotan eusten diozue. Mila esker! Eta Getxoko euskaltegiko lagunek lekukoa pasa dute. Eta oraingo lekuko erabake honetan egizu eta bizarra lepoan euskera elkarteak eta iruka gure euskal komunikabidea ditugu lekuko eramaile. Egizuk eta bizarra lepoanek gure herrian egin duten lana ezinbestekoa da, egiten duten lana eta azkeneko urteetan gure herrira etorri berri direnekin harrera lana eta euskerara gerturatzeko lana eskertu behar diegu guztiei. Txipi-txapa, txipi-txapa. Txipi-txapa, txipi-txapa. Bagatoz elgorta, bagatoz. Txipi-txapa, txipi-txapa. Txipi-txapa, txipi-txapa. Izan dago delekukoton, euskal otxeta hitzen babesleku jaton. Txori ezin zeneta izan ginen Ia pankartari aurrera etortzeko aukera ematen diogu. Lasai joango gara, furgonetari arte hautziko diogu. Eta pankarta aurrean lekukoaren atzean justo. Ia mesedez lekukoaren atzetik. Izkiak izkututik. Txipi-txapa, txipi-txapa. Txipi-txapa, txipi-txapa. Agurra dantza taldeak hartu orain lekukoa. Agurra dantza taldeko. Getxo baditu dantza talde batzuk, Itxas argiak hartu lehen, agurrak orain. Euskal dantzari, euskal tradizioari, euskal folkloreari eusteko lana ezinbesteko da euskeraz izatea. Euskara baita euskaldun egiten gaituena. Getxo euskara gara. Getxo euskara gara. Getxo. Getxo. Dantzariak ere euskararen alde.
Eskatu gorka, korrika iritsi da. Euskerari eutxi behar diogu. Eta orain, Algortako animazio jaietako jai batzordea. Zortzi behatzi ama, Euskal Herriako ikadiluna. Jaietako zapila jantzita, hauska Algortako jai batzordea. Jipi txapa, jipi txapa. Jipi txapa, jipi txapa. Zortzi behatzi ama, Euskal Herriako ikadiluna. Zortzi behatzi ama, Euskal Herriako ikadiluna. Jipi txapa, jipi txapa. Zortzi behatzi ama, Euskal Herriako Jipi txapa, jipi txapa. Algortako jaietan zenbat ekimen, zenbat ekitaldi. Jaietan ere euskeraz bizitzeko aukera ematen digutenak. Jaietan ere euskeraz bizi nahi dugu, egunerokoan euskeraz bizi nahi dugu. Gora Algorta euskalduna! Jipi txapa, jipi txapa! Euskalduna, Euskararen lagunaka. Herriako sarean eta kalean, bihotza pinpilean, tik-tak, tik-tak, tik. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera, gira eta mira, jokukulu. Gure hizkuntza oldarraldi bat nola dagoen jasaten. Horrikak berriz elkartu gaitu, ozenki entzun gaitzaten. Igande Bilbon kantuta kontu, segiko dugu ein baten. Astelenetik aurrera ere, segi euskara izaten. Segi euskara izaten. Haupa, eskerrik asko, nahi mendiburu eta izen. Algortako bertsolari eskolaren izena lekuko hartuta. Eta orain, Azebarriri pasadiote lekukoa. Azebarriri Euskaldunon arnazgunea. Algortako arnazgune garrantzitsuenerako da. Eta eurekin batera bote luzeko lagunak ere Idaru Garte pelotari handia egarama lekukoa. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira. Atarrazetik mendebaldera egin du korritak, Inarrek kontrako bidea egin zuen. Iparra behar dudun ekialdera, pelotan jokatzera. Eta handik ekarri du bote luzea Algortara. Gora euskal pilota! Eskuak nirea, bestea zure. Pilotan ere euskara! Pilotan ere euskara! Pilotan ere! Hizkuntzak ikastera nagoaz kanpora, zergatik ez den. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Aula barrena Algortan korrikari egiten zaiona. Eta orain, zarre herritara hartu lekukoa. Mesedez, eutxi herrikoari, pankortaren atzean eutxita dugu. Jipi txapa, jipi
txapa! Txipi txapa, txipi txapa! Zare herritarrak, Algortako Eskubeltz eskau taldeari pasadio lekukoa orain, eta hemen doaz Eskubeltzeko eskautak euren zapita guzti lekukoa erodaten. Eta igoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Zorgin baten azken kantai, Eskubeltz taldea, hogeita bost urte, antza denez. Zorionak Eskubeltz. Baxux eta errabu, Aizialdian euskeraz bizitzeko aukera ematen diguten taldea mezuezko eskura. zaten bide luzea, Xirrerutik mendebaldera, Eta orain, Hunkeraren Zaldiko zikazkoa. zala, Bidaia berri baten bila. Auta Saniko zikaztolako ikasleak. Arrendaren eraldian mari berria, Goto, aspiro. Zintzarra hau gaztetan, Gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan, aguren aldera. Laruzera ikitako milak atxola, Tahlatik gazara, borda gure. Ia txaskua gaula bargazki puzkara. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Saniko zikaztolako. Eskuntiz baten bide luzea, Xirrerutik mendebaldera, Euskararen beste Hunkeraren fandango berri Algortan, baten zala, urte baino izatu dutela, garaizaienetan euskarari eusteko lana edeko zezuena, eta gaur ere horretan dirauna, eta gauez eta euskantegia dugu ere, gauez eta euskantegia ere biztela gara, aekako euskantegia, Algortako euskantegia, eskerrik asko, euskara ikasle guztiei, euskara irakasle guztiei, eta aekan eguneroko jardunean, Maitasun eskutiz baten bide lantikara herria egiten duen pertsona hori, gogoratu, korrika aekan berditu zuen, berri baten, aekan darama aurrera, berri baten bila. gora korrika eta gora aeka! Arrendaren egaldian mari berria, Eta orain pazkibeko lagunak dauzkagunen, Zintzarra hau gaztetan, eliteko kirolariak, gure herria munduan zehar kirolaren bidez. Zabaltzen duten lagunak, eta nola ez, euskara ere zabaltzen duten kirolariak. Kirolari olimpikoak eta gol mailakoak. Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Kirolean ere, euskara! Kirolean ere, euskara! Kirolean ere, izan nola ebaki, entekela erakutsi, ziguten bidean, egin nahian, eskurika eskurari, berria, genduri, isildu gabe dami, itzagin gori, oso ondo mi esker gaztireko lagunak, eskurekin, lekukoa, eskuzaldatu da orain, eta tipi txapa horregatik, getxo rítmico lagunen. Zatozkeno da, furgonetaren atzera, oso ondo, bikote. Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa!
tiro. Udetxoa joa zora lekuka batek eta erritmoa egokituko dugu. Azpikekoen txola gutzu dute gritoa, eutxi egiten diogu. Osoto, aztiro, zero pizari. Urieko jasoa garatu guientikoa. Tipi topa. Zein garrantzitsua den, errupiak transmititzen diren talde-lana, talde izaera ere, euskera da erabatea, talde-lanean, denon artean, eramango dugulako euskara, berezuen lekura. Errupiak ere, euskaraz, errupiak ere, Tira, mesedez, pankartakoak, eta gainontzekoak, pankartaren atzean, badaunez. Eskurabil. Agortako mentariek grabak egai, lekukoa. Agortako dendetan, komertzioetan. Euskeraz, eskatu euskeraz bizial izateko. Aukera ematen diguten mentariak. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, maikorrin ere, mugalai horien. Mendikak ere honek lotuta. Kipi txapa! Zure zauria Kipi nire, txapa! ta kantu hau diona. Agortako mentariak! Kipi txapa! Dendetan ere, euskaraz! Tasunaren bozera maile. Txoriak mugaren Hau, endetza, hau, tropela datorrena! Jantziak Agortakoak! doinudatoak, ez Berangokoak! Sopelakoak! Urdulizkoak! Harrikakoak! Letzikoak! Gordizkoak! Lemoizeko gurikoak! Gora uribeko taizkadura! Aurten ere, 11 egunez eta 24 orduz etenik gabe, korrikaren jarraipen berezia eskainiko dugu 11an. Badator korrika. Atarratzetik abiatu eta Bilbon amaitu arte, une garrantzitsuenak gertutik jarraituko ditugu. Eguneko kronikak, zuzeneko konexioak, albiste boletinak eta hiriburuetako saio bereziak izango dira 11an. Horrez gain, 11.eus 24 korrika webgunean, korrikako eduki guztiak zuzenean eta nahieran ikusteko aukera izango da. Baita zure korrikako kilometroaren bideoa ikusi eta deskargatzeko aukera ere. Jarraitu korrika 24 orduz, zuzenean eta euskaraz 11an. Euskal komunitatea elkartzeko, korrika bultzatu eta euskaraz bizitzeko. Egin zure ekarpena. 11, herria egiteko. Uala, hori argazki puska. Eta hori hurbildu gehiago. Hor?
Zumarekin? Gehiago? Gehiago. Ez da posible. Bai, Leica kameradun mugikor bat. Ai ama! Euskaltelen berrietan berriena dakargu berriro. Xiaomi 17 Ultra hau Leica kameradura hilean 22 euro ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Atarratzetik Bilbora, Euskara gara! Eta algota komentarioak eduko pasaiote Euskal Herriko Unibertsitateko lagunei Zartearen emagalduak Uberoen maharroak Gaur alzeta milaka Jendea doa lasterka Egunon, iaia eguerdion ere, 12 dira jada eta izan ere, mila esker Korrika 11arekin jarraitza aukeratu duzuen guztioi, gogoratu goizeko 9 eta gaueko 10 bitarte orduro eguneratzeak eskaintzen ari gatzaizkizuela eta lasterketa une oro etenik gabe jarraitu dezakezuela gurekin hainbat euskarritan. Azken orduan, berango pasa eta getxon barrena aritu da Korrika murgil gaitezen lasterketan. Zebon pantaietan ikus ezakezuen bezala, 2165 kilometroan da momentu honetan Korrika, Goibela ikastolako kideen esku lekukoa, jendetza dago bai Getxoko kaleetan barrena Euskararen aldeko aldarria erakusten. Eta duela minutu batzuk ere, momentu berezia bizi izan dugu 2158 kilometroan Euskararen aldeko bertsoa entzun ahal izan dugu. Gure hizkuntza oldarraldi bat nola dagoen jasaten. Korrikak berriz elkartu gaitu, ozenki entzun gaitzaten. Igande Bilbon kantuta kontu, segiko dugu ein baten. Astelenetik aurrera ere, segi euskara izaten. Segi euskara izaten. Haupa, eskerrik asko, Unai Mendiburu eta izen. Algortako Bertsolari Eskolaren izena lekuko hartuta. Eta kilometro horretako lekuko hartzaileekin, Aizen Merino eta Unai Mendibururekin hitz egiteko tartea ere izan du gure lankide udanek. Algortan gaude honetan Korrika bertatik pasako baita eta zuek hartuko duzue lekukoa, Unai Aizene, gogotxatzarete. Bai, gogotxu urduri. Bai, urduri. Bueno, batzuek ja Korrika egin dugu ja, baina bai, gogotxu. Eta berriro batuko ratzarete. Bai, ia zenbat aguantatzen dugun. Zeinen izena hartuko duzue kilometroa? Alberen izenean, Algortako Bertsolari Eskolaren izenean, urtean bizkat irakaskuntzari egon diogu, eta Aizene eta Bio gabiltza bertso eskolan, eta aukera eman digute, eta aprobetxatuko. Eta mugimendu handia ez dut hemen, bai Euskararen alde, bertsolari mordoxka ikusi ditugu hemen batu zaretela. Hombre, bai, azken finean bertsolaritza hori da, ez? Euskararentzako arnasgune bat, ez? Orduan, zer hobeto. Bai, herri hontan ere, beste gauza asko bezala, baina honek ematen dio ere. Bai, presentzia handia du. Gogoratuko dugu aurtengo leloa Euskara gara, zuek ere altzarete, bai ez da? Bai, noski, bai. Gara, eta jarraituko dugu izaten, dugun artean baintzat.
Egia da goratuko gu bertsolariek ere nahiko bultzada ematen duzuela eta asko ari dela zabaltzen Euskal Herrian ezakit, hor engantzatuta, korrikara engantzatuta den bezala, bertsolaritzara ere jende asko dago engantzatuta, zuek ikusiko duzu hori. Bueno, unaik jakingo dunik baino beto ez, baina gazte asko ikusten ditugu. Bai, bueno, badu, bere gantxoa badu zorionez, eta azken urtetan agian gorakadatxo bat ere egon da, eta, bueno, gu saiatzen gara gure aletxoa jartzen. Bizkaiko kosta ari da izaten ostegun goiz honetan korrikako protagonista, ordu txikitan Lekeitio eta Busturialdeatik igaro da hementxe irudiak. Portua Barna! Lipidapa! Venga, ahora todas con esa extensione. Lipidapa! Ori! Lipidapa! Go! Ure pancarta! Go! Ure pancarta! Gairu! Ure pancarta! Gairu! Tipitapa! Ez dago brizik, aspiro! Eta Busturialdean hartu dute lekukoa Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kideek, momentu berezi izan da hori ere ikus dezagun. Guggenheim Urdaibai Stop! Lekuko erabailea! Haupa, zue, gora muleta! Urdaibai! Eta Urdaibaien euskaraz! Haupa, gora zue! Venga, tipitapa! Haupa! Venga! Jaigiroa da nagusi korrikan eta atzokoan Zumaian soinu banda berezia sortu zuten adar jotzaileek, haiekin hizketan aritu zen udanean. Korrikak Gipuzkoako kostatik jarraitzen du eta Zumaian izugarrizko giroari gara ikusten adarra jotzen ari dira, gure eskukoek ere Nafarroako eta Ikurriña erraldoi bat jarri dute atzean eta batukada ere badugu hemen sarreran. Izugarrizko giroa eta hemen daukagu gurekin adar jotzaile bat, konta egozu, zer zabiltzate? Hemen girotzen bizkat, adarra jotzen, eta laguna galtzen zen. Instrumento hori laguna galtzen duzu betaz ere. Honek eta txalapartekin nerreza bakarrik gelditzea mundutzen. Eta nola deitzen da zuen taldea edo nundi ibiltzen zate? Nondi sartu berdia naiz, baina adar jole taldea gara. Eta zentzu oso orokorrean, oso ondo jarri dago izena. Literalki. Bai. Naiz eta oso seria gauza izan, Bai, korrika benetan seria da, festa giroa ere badaukagu eta horregatik gaude hemen. Euskararen alde ospatzen, Euskararen jai handienetakoa izango dela esan dezakegu. Euskal zazpi lurraldeetan batzen baikara korrikaren alde, Euskararen alde, komunitate handia ezta? Bai, komunitate handia. Ni berez gazistarra naiz, han euskaldun nintzen eta lan handia egin dute jende asko eta horrentzako da egun hauek. Euskaldun berria dien jende guztientzako eta euskaldun berria sortu dituzten entzako, irakasle meritu handia daukaten. Eta zemezu bidaliko zenik ikasten ari direnei, edo eta ikastera ausartzen ez direnei beldurrengatik, edo? Ausartzeko, ni oso lotzaten nintzen eta alare ikasi dut eta baitu nola bukatu da. Zerke, terapeutikoa dela euskara ikastea. Adar jotzen amaitu duzu. Adar jotzen hori da.
Momentuz besterik ez, ordu batean izango gara berriz ere zuekin bueltan, bien bitartean segi korrika gozatzen. Korrika etenik gabe eskaintzen jarraitzeko, babestu Hamaika, herria egiteko. Badator 24. korrika. Badakizu zein kilometro egingo duzun korrikan? Egin bideoaren eskaera Hamaikako web orrian eta prest dagoenean zuzenean bidaliko dizugu. Sartu irubebikoitza hamaika.eus/24 korrika atarian, bete zure datuak eta bideoa prest dagoenean jasoko duzu. Egin erreserba. Maitasun eskutiz baten bide luzea. Korrika etenik gabe eskaintzen jarraitzeko, babestu Hamaika. Euskal komunitatea elkartzeko, korrika bultzatu eta euskaraz bizitzeko. Hamaika, herria egiteko. Amabitxia izan zara. Zu eta zelanez, alboan daukasun lurdez. Zuek izan zineten, hasierako urte horietan, aekan aurkeztu eta babestu ninduten emakumea. Irune, ikusten duzunez ez nago bakarrik, zeren ez naiz ni zure besoetako bakarra. Gaur hemen ure kostako aekako familia batu da. Lehengoa eta oraingoa. Amabitxi bati, zor zaion errespetua eta maitasuna erakusteko. Irune, jo gogor ganbar euskalteiko ate berdearen aldaba hori. Lagundu gure oinotzak aldaba kolpez. Eta bota irrintzi bat, alboan duzun lurdesekin batera. Lekukoa astintzen dugun bakoitzean. Zure omenez gabiltza eta. Maite zaitugu, maite zaituztegu. Gora aeka eta gora Irune! Aeka josi zuten persona guztiei, 80. hamarkadako, 90. hamarkadako guztiei, aeka josi zutenei eta korrika arditu zutenei, kipi-japa, kipi-japa! Kipi-japa, kipi-japa! Eta pauso ekidenak hartu du orain lekukoa. Mira, mesedez, espaloia zaudetenak, badakigu leku estua dela, baina bansartaren atzean jartzen saiatuko gara, mesedez. Kipi-japa, kipi-japa! Kipi-japa, kipi-japa! Kipi-japa, kipi-japa! Esan bezala, pausos ekidenak, eta itzulantzeta bertaude feministak, elkarrekin hartu dute lekukoa. Ezinbesteko lana, itzulantzetako eta gainontzeko auzo eta herrietako talde feministek burutzen dutena.
euskara gara, ditu altzetan, euskara gara. Eta orain, gure onzen lagunek hartu duten lekukoa, egon aekien ekaezina, lagun ezinoa, bizarretatik begira daukaguna, ez dakizu ondo, lagunetako zaitugun faltan ere. Gole Romo! Gole Korrika! Uratarea, euskarare, gurean, elona da, kaleko ondartza, elorantza, guazen korrika, hola aukera, jalgia diezkaz. Jipi-japa, jipi-japa! Bizi garaz. Jipi-japa, jipi-japa! Jipi-japa, jipi-japa! Eskerrik asko, egoitzen lagunak, egoitzbeti hongo zara gurekin. Sekula itzakiko zen irribarrea. Laster begi, karrikako jena, euskaduna, guazen korrika. Eta orain, kentzeko gure esku dago. Taldeak hartu du lekukoa. Bizi ganoraz. Gure esku dago, gure herriaren etorkizuna, gure esku dago, gure hizkuntzaren etorkizuna. Eta Euskal Herria euskalduna izango da, euskara garenon, esku dagoelako da. Erromon, euskara gara, erromon, euskara gara, erromon, erromon. Kantuta oiua, Jipi-japa, jipi-japa, eskua, jipi-japa, jipi-japa. euskararen gana, elmugara, guazen korrika, ona aukera, jalgia diezkaraz, laga erdara, bizi gadoraz, ona aukera, jalgia diezkaraz, laga erdara, bizi gadoraz. Kentzako gure eskuako lagunak, lekukoa eskuetan. Lekukoa Bilboraino eramango dugu, jipi-japa, jipi-japa. Jipi-japa, jipi-japa. Euskal Herria korrika, Ia argazkiero adierazteko salto bat egiten duen erromako jendeak. Bat, bi, eta hiru. Destea. Bat, bi, eta hiru. Osondo. Jipi-japa, jipi-japa. Jipi-japa, jipi-japa. Erromo, ere. Erromo, ere. Euskal Otxeta hitzen babeslekun jaton, txori ezin zen eta izan ginen saton, izkutua usteko garaia badaton, izkutua usteko garaia badaton. Izkiak izkututu, abar ezakira, gabian kaluzekin, korrika hasi da.
beti ere. Gure pankarta nagusiaren atzetik. Zeka hartu du orain lekukoa. Eta doaz pizkanaka erromoko kaleetan zean. Gure aldarriarekin. Areetan ere euskara gara. Areetan ere euskara gara. Areetan ere euskara gara. Euskal Herria korrika, bat direla bozen, zortzi behatzi hamar. Euskal Herria korrika, direla bozen, zortzi behatzi hamar. Euskal Herria korrika, senak aginduzik zenari eustea, baina izkuntatzea ez aldatistea, nahi badegu euskera igotzen astea. Omri bitapa, tipitapa, Istea, omri bitapa, tipitapa, istea, tipitapa, tipitapa. Ez dago inolako prisarik, eta denak eroso joateko moduko ritmoa eraneko dugu. Abdabiko lagunek hartu dute orain lekukoa, eta bagoaz, pizkanaka, bidora bidean, guri beko salzean. Zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika, birura bozen. Zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika, birura bozen. Denakoaz korrika, denakoaz euskararen alde, eta gero egin dezagun euskaraz. Gure hizkuntza, gure herriak, behar duen etorkizuna eta merezi duen etorkizuna izan dezan. Gora areta euskalduna! Gora aretako euskaldunak! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Zutako marrak dira hamaika bateko. Saiatuko gara espaloietatik goaz ere, lekukoaren atzetik eta pankartaren atzetik joaten. Urrunagoz bateko. Eta pankartakoak ere mesedez poliki utzi distantzia lekukoa daramaten egin. Arnaz pizka bat, hemen zenok edo zu joateko moduko erritmoa eratako duguta. Pauso bakoitzeko hitz bat. Abnabiko laguna, euskeraren alde, korrikaren alde, eta lekukoa Guazen korrika mareizerika, bat eta bat amekazita ni euskaraz. Ni eta zueta ni, bat eta bat bigarrak adabe. Guazen korrika mareizerika, bat eta bat amekazita ni euskaraz. Gure hizkuntzan denok abitzeko moduko lekua. Eta gomana dira hamaika bateko. Hamaika bat ekiten dute. Oan txiki bat, betaurreko batzuk agertu dira, urriko kolorekoak. Bate galdu ditu, furgonetan egongo dira. Eta probestuko du, orain, nire inguruan dauzkat etengabe mugimendua, korrikako furgoneterei, txalo bero bat eskatzeko, aterrezetik aurretu ziren, eta bilboraino iritsiko dira, txandaka, ikaragarrizko beharra egiten dute, eta zer gutxiak kasu pizkatu egitea baino, eta mesedez, bankateren atzetik zoazten. Ni eta zueta ne, bat eta bat bigarrak adabe. Guazen korrika mareizerika, bat eta bat amaikazita. Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa! Jipi txapa, jipi txapa!
Hori garen entzun dezatela, arratsalean bertara iritsiko bazara. Batera bat ikaragarri, klasiko lekamaren Galekukarak eta izango dira. Amakazutan dieskara, dieta zuzuetani. Batera bat ikaragarri, klasiko lekamaren izegita. Batera bat amakazutan dieskara. Musikaliako kideak dauzkagu orain, lekukoa eramaten. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa. Korrika. Ankerta aldatuko dugu mesedez, eraz, ankerta handi hori albo baten eukiko dugu. Eta ankerta txikio, jarriko dugu, areka eta erromoko karetatik eroseago joan gaitezen. Musikaliako kideak ditugu lekukoa eramaten. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Yeah, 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 yeah. Korrika herri bat, mugimendua. Maratonarik beñatentzat, beste zinezko misio bat. Mundu bat bildu da konsigna, ezin utzi egin anbieroiak pinpita erritmo erraldoiaz morrezu martxan jarriko lakoreiak. Gazgaztaizetik, Baionarat, Atarrazetik bidora, euskara gara. Atarrazetik bidora, euskara gara. Atarrazetik bidora, euskara gara. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Begira ezazu, Big Peña, begira ezazu, Big Mac Bera, Korrika Korrika iritsio Areetan euskara gara. Areetan euskara gara. Areetan. Lasaiako gara utziko dugu tartea, burronetatik betiko da, lasai. Hori da, bakartadunak ere, arnaz pizkat eguta denei. Por cierto, están izan kilometrotan martxan erduran, bakarta, hau zuak, oso ondo. Begira ezazu, Big Peña, begira ezazu, Big Mac Bera, Korrika badator, Big Peña puru, mundu bagelo. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Pues erroko erriko. Eta mesedez, bakarta, Korrikako garen parean behintzat. Hori da eskerrik asko, Korrikako bakarta, aurrera ekarri egizue mesedez. Begira ezazu, Big Peña, begira ezazu, Big Mac Bera, Korrika badator, Eta erroko gareko futboleko bideak dauzkago orain. begira ezazu, Big Peña, begira ezazu, Big Mac Hori da, lekukaren atzetik. Korrikaren bakarta oso ondo. Eskerrik asko benetan. Hau da irudiaren edera erroko. Gure egongo izan duna! Tiro, botku, ate Errobo nere!
Erromo, nere! Dimitama! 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 Haupa, erromoko txaranga ere! Historikoa, eskerrik asko! Beti korrikaren lagun! Ardi, erdi, irri, Jimmy Jabba, Jimmy Jabba! Jimmy Jabba, Jimmy Jabba! Jimmy Jabba, Jimmy Jabba! Zasi eskolako lagunak dauzkagu orain! Erromoko zasi eskola dantza taldea! Beti korrikarekin bat, beti korrikaren lagun! Eukarri, eure gorri, eugure hori. Euskal dantzei eusten eta euskal tradizioari eusten. Egindako lana goraipatu behar da, zasi eskolarena beste urtetan. Dantzariak ere, euskara, dantzariak ere, dantzariak ere, erromo ere, erromo ere, Jimmy Jabba, Jimmy Jabba, Jimmy Jabba, Jimmy Jabba. Astiro, utzitantzea furgonetatik lekukera hori da. Herri bat, Eta goaz! Apurka! gaur danik. Ia zutikako pankarta mesedez gure korrikako pankartaren atzetik hori da. Eskerrik asko! Erromo lurazpirik zeharkatuko duen subfluidea da. Lehen aipatu dugu baina mehatxu handia zakartza. Horietako bat institutoa itxiko dutela. Eta ez dut uste Erromoko herriak, lehesta Leioako herriak ere, ezta Portugaletekoak ere hori. Baimenduko dutenik. Eutxi borrokari, eutxi euskarari, Jimmy Jabba, Jimmy Jabba! Jimmy